Kaixo, ongi etorri Olgetara, itxaso pagoaganaz eta gaurkoan be jolaserako beste baliabide bat aurkeztu gure dotzuet. Gaurko honetan Ubongo izeneko omai jolas aurkeztu gure dotzuet. Ubongo 8 urtetik aurrerako jokalari izandako da gomendagarria. Gutxienez 2 jokalari behar ditugu jolaserako eta gehienez be 4 jokalari. Jolasian hasi aurretik ikusi daigun Ubongo omai jolasan edukixe zain jan. Gaurkuen jolasako edukixe ataraten hasi baino lehenau, injoten aia da aldez aurretik maixen atara eta preparauia jolaserako. Orduen, hemen ikusten doze mai gainen ditugu jolaserako elementu guztixek. Daukogu alde batetik maixen erdixen ipini dotena jolaserako taula izango dana harribitxi batzukin. Amaieran azalduko dutu eta harribitxi bakoitzak zer esan gure dauen. Bestalde batetik hemen ikusten dituzue 2 elementu. Areiezko erlojua, denbora markatuko dauena, eta dadua. Horrek be, ze esan gure dia dauken, azalduko zuet berandutxu hau. Ikusten dituzu hemen pieza sorta batzuk, eta hemen beste batzuk. Jokalari bakoitzak jasoko dau olako pieza sorta bat, bai? Eta kontuten hartu bihau, jokalari danok eukiko ditugule pieza sorta bardinek. Hemen ditugu, bebai, jolaserako beste taula txiki batzuk, buru hausgarri batzuk osatzeko, eta azkenik zaku beltza. Hau hemen itxiko eta aparte hobeto azaltzen. Zaku beltzien eukiko ditugu koloretako harribitxixek. 4 koloretako harribitxi dauko Ubongon, eta harribitxi bakoitzak balixo bat dauko. Espaldin bagare akordetan egon lasai, ze jolas taulan bertan dauko txuletatxua ero txibatua. Orduan, harribitxi horiak edo ambar koloreko harribitxiak punto bat balio dau. Harribitxi berdeak 2 punto. Harribitxi urdinak 3 punto eta harribitxi gorriak 4 punto. Jolasian hasi aurretik taula osatuko dugu harribitxi urdinekin eta harribitxi horiekin. Sobran geratzen daien harribitxiak, gainontzeko harribitxi danak, urdina, gorriak, horiak danak, sartuko ditugu sakuan eta hor egongo die jolasian zehar. Eta zein da Ubongo jolasan helburua? Ikusten duzuen moruan balixo desberdinetako harribitxixak daukogu. Jolas honen helburua izango da, alik eta punto gehien eskuratzea, eta hortarako lortu bidie harribitxixek. Eta zein da Ubongo jolasian txanda baten bilakaeria ero prozeduria? Bueno, lehenko eta behin, jokalari bakoitzari banatzeko olako jolas taula txiki bat. Kontutan hartu bio, jolas taula honek daukela 2 alde. Alde batetik 3 piezakin jolasteko, eta buelta mute motza, 4 pieza jolasteko. Hau da, zailtasun maila erreza eta atzeko zailtasun maila zaila haue. Orduen, adostu behar duguena da jolasien hasi aurretik, ze zailtasun mailatara jolastuko dugun. Kasu honetan, 3. Jokalari bakoitzari jolas taula bat banatuko dutzagu, eta jarraian dadua botako dugu. Daduak adieraziko duzku hemen agertzen den ikur bat. Elefantea, maskara, sugea, bai? Pentsau urten dela maskara. Maskara dago kixon piezak hartu eta buru hausgarri hau osatzen saiatu beharko naz. Hori da nahin beharko dut denbora barruan, bai? Eta gero azalduko dutzu eta horren ostien harribitxak nola hartzen dien. Ingo buena praktika txiki bat. Lehen esan dutzueten moruan ingo buena da simulakro txiki bat, bai? Ordan ingo buena lehenengo da jokalari bakoitzari jolas taula bat banatu. Danoi 3 piezako aldetik. Hasiko garelako samurrenetik. Nik hemen antzestuko 2 jokalari egongo agitz bezala, baina ni bakarri jolastuko. Ben jokalari bakoitzak jolas taula bat daukola, edo zen jokalari hasileike gaztiena, ingo duena dadue bota. Eta daduan agertzen den elementua esango dau, kasu honetan elefantea. Eta jarraian, areiezko denborari buelta emango dutza. Jokalari bakoitzak orduan, elefanteari dagokizon piezak hartu, eta bere buru hausgarria osatzen saiatu beharko da. Kasu honetan, ia lortzen duen. Listo, bukatu dut eta esango dut Ubongo bat. Txanda bakoitzean, areiezko denboria bukatu baino lehenau, bere buru hausgarrixa lehengo osatzen dauen jokalarixak Ubongo bat esan beharko dau altuan. Urrengo jokalarixak
ubongo bi esan beharko dau. Hirugarrenak ubongo 3 eta laugarrenak ubongo 4. Beti be saiatu bigare buru ausgarri hori osatzen, ari esko erlojuan denbora bukatu baino lehenago. Eta jarraian, urrenkera horretan, harribitxiak hartu beharko ditugu. Ubongo bat esan dauen jokalarixeak, beti be denporan barruan, inbiko dauena da, kolore urdineko harribitxi bat hartu, eta ikusi barik sakutik beste bat hartu. Harri horrek ipiniko ditu bere aurrekaldien. Ubongo bi esan dauen jokalarixeak hartuko dau taulatik, kolore horiko harribitxi bat, eta sakutik ikusi barik beste bat. Eta ipiniko ditu bere aurrekaldien. Ubongo 3 eta ubongo 4 esan dauen jokalarixek, aukeri eukiko daue sakuti bakoitzak harri bana hartzeko. Beti be ikusi barik eta beti be denporian barruan. Ikusten dauzuen moruan, ubongo jolasien txanda bakoitzien hainbat gauza inbidi. Lehengo buru ausgarrixe osatu, eta gero harribitxixek hartu, beti be denporian barruan. Holan izango da txanda bakoitza. Txanda bat bukatzen den bakoitzean, jolas taula txiki honek erretirau ingo die, erabili ditugunek erretirau, eta urrengo txandia ekiteko jokalari bakoitzari barriro banatuko jako beste taula berri bat, eta txanda berri bat ekin gutzeu. Holan jarraituko dugu jolasien, jolas taula honetan harribitxi guztiak agortu arte. Harribitxi guztiak bukatzen dienean, jokalari bakoitzak inbarko dau lortu dituen danak kontau. Eta hasieran esan dotzueten puntuazio mailan arabera kontutan hartu horrek harribitxi horrek zenbatzeko. Beraz, puntuazio altuena lortu dauen jokalarixa izango da irabazlia. Eta holaxe bukatuko da ubongo jolasa. Harribitxien taulan harribitxi danak bukatzen dienean, jokalari bakoitzak lortu dituen harribitxi danak kontau beharko ditu, bakoitzan kolorien araberako puntuazioan arabera. Eta punto gehien eskuratu dauen jokalarixa, hasi izango da irabazlia. Holan emungutzeu bukaerie ubongo mai jolasari. Gaurko honetan, ubongo mai jolasa probatzera gonbidatu nahi zaituet batez be etxeko esain txikixenak, nausixenak. Izen be ubongo jolasian beti probau dauen isadanetan oso ondo pasau izen dugu, bai nausixok, buru ausgarrixa lortzen, harribitxiak eskuratzen, eta egitxaran oso mai jolas kompleto eta divertigarrixa da. Beraz, gonbidatu zaituet momentu atsegin pasatzera.